Gaur sail ofizialean bi pelikula oso txukunak ditugu komentatzeko, batetik On Falling, Laura Carreira zinemagile Portugalaren opera prima, ba benetan oso pelikula ona eta interesgarria, ekoizlea Ken Loachen ekoiztetxea da eta beraz gizarte gaiak jorratzen dira bertan eta kontatzen da nola Portugalgo neska bat lanean ari den Eskozian eta banak eta paketeria almazen handi, biltegi handi batean ari den piker bezala lanean, baina gero pixka bat bere egoera animikoa zein den, bere bakardadea, bizi da jende langile gehiagorekin, baina baditu arazoak, arazo ekonomikoak, bere bizitza sozialean ere, bakarrik sentitzen da, eta uste oso irakurketa interesgarria dela, gaur egungo aktualitateko gizarte gai batzuei heltzerakoan eta balio du pelikulak bere osotasunet eta gidoia ere irutzen zait nahiko ona dela, beraz Laura Carreiraren proposamena On Falling oso ona. Eta gero beste pelikula oso desberdina da Diego Lerman argentinarraren El hombre que amaba los platos voladores. Bueno, hor kontatzen dena da kazetari argentinar bat, aurkezle izar bat telebistakoa, nola ba, ibiltzen den erreportaje desberdinak egiten da eskatzen diote jutea toki batera, nekazal giroko herri txiki batera eta hor badirudi estralurtarren omniak edo azaldu direla eta hor ibiltzea reportaje batzuk egiten eta telebistaren txat audientziare igotzeko eta oso pelikula entretenigarria da, aktore protagonista Leonardo Sbaraglia, humore puntuak baditu, musika ere momentu batzutan ere oso ondo aukeratuta dago, graziarekin kontatuta dago pelikula oso ondo dihoa eta gero, bueno, gainera bukaeran ere ezustekoren bat ere badago, pelikula hori Netflixen estreinatuko dute eta ustet ere izango dela jende askori gomendatzeko moduko pelikula Diego Lermanena, gogoratu ezagun duela urte batzuk ere Donostian izan zela sail ofizialean lehian, una especie de familia pelikularekin gidoi honenaren saria irabazi zuen. Ez dakit pelikula honen gidoia hain saritzeko modukoa denik, baina tira, pelikula edonola ere ederra da eta oso ondo pasatzeko moduko beste pelikula horietako bat. Beraz, gustora galditu gora gaur bi pelikulekin, Laura Carreira eta Diego Lermanen filmekin. Bihar izango ditugu pelikula gehiago komentatzeko eta bihar arte.